Zer da elektronika? Mundu elektroniko batean bizi gara. Elektronikak gure berogailua eta argia erregulatzen ditu. Gure osasuna monitorizatzen du. Gure bidaiak idatzen ditu. Gure musika erreproduzitzen du. Gure ibilgailuen mugimendua ahalbidetzen du. Mundu osoko senide edota lagunekin konektatzen gaitu internet bidez. Elektronikarik gabe, gure mundua gelditu egingo litzateke. Gure mundu teknologikoak aurrera egin dezan, egunerokotasunean erabiltzen ditugun gailu digitalak programatzen ikasiko duzu. Gainera, kode horiek kontrolatzen dituen hardwarea diseinatzeko eta fabrikatzeko gai izango zara. Elektronika uneoro eta non nahi dagoela ohartuko zara. Etorkizuna ikustatuko duzu aurrerapenek gailu elektronikoak txikiagotzen eta hauen abiadura handitzen duten heinean. Munduko bazter guztietara iristen diren telefono mugikor, dorre, kable eta sateliteen bidez soinua eta datuak bidaltzen ikasiko duzu. Zure musika pista propioak ere sor ditzakezu eta efektu digital zirraragarriak garatu. Hau ere elektronika da. Elektronika etengabeko karrera bat da. Telekomunikazioetan, osasunean, diseinuan, industrian, robotikan, kulturan, ingurumenean, nekazaritzan, ikerketan eta finantzetan eragiten duena. Elektronika etorkizuna da, zure etorkizuna. Etorri eta ezagutu zazu industria elektronikako ingeniaritza ikasteko modu ezberdin bat.